Kaixo gaur Sagutxo Kaskarinaren antzerka egingo dugu. Ni Anenez eta antzerka honetan Untxietako ontalaria izango naiz. Kaixo, ni Angela naiz antzerki honetan Sagutxo Kaskarina izango naiz. Kaixo, ni Xabier naiz eta antzerki honetan Leopardoa izango naiz. Kaixo, ni Brukoan naiz eta antzerki honetan Katua izango naiz. Film batean, Sagutxo Kaskarina bere etxea garbitzen zegoela txanpon bat aurkitu zuen. Ara, txampon bat, 2 eurokoa, zer aldete egin honekin, soineko batez. Lazo bat! Eta Sagutxo Kaskarina dendara joan zen lazo bat erostera. Kaixo, dendari, Kaixo, Sagutxo Kaskarina. zenbat kostatzen lazo hau? 2 euro. Zori. Agur. Eta Sagutxo Kaskarina lazoan izatxan jarri zuen eta oso guapa zegoen. Kaixo, Sagutxo Kaskarina oso doktore zaude. Eskerrik asko Leopardo jauna. Jolastu nahi bezu nirekin. Bale, eta zer egin badezu? Ez. Whisky. Leopardo alde egin zuen eta katutxo bat etorri zen. Kaixo, Sagutxo Kaskarina. Kaixo. Zerto zaude. Eskerrik asko katutxo jauna. Badezu guazuten ekin. Eta zer egin badezu? Miau. Whisky. Eta untzitxo bat etorri zen. Kaixo, Sagutxo Kaskarina, zer dotore zaude? Eskerrik asko. Nirekin jolastu nahi duzu? Bale, eta zer jolastu? Eta zer egin badezu? Paketara jolastu. Bale. Ara, daukat ideia bat. Leopardoari eta katuari deituko diot. Kaixo, katutxo. Nire txera nahi ez zu etorri? Bai. Ba etorri, venga, agur. Kaixo, Leopardo, nahi ez etorri Sagutxo Kaskarinaren etxera jolastera. Bai. Ba etorri. Jolastuko dugu zagut txikira, bale? Bai. Zagut txiki, zagut maite, zulatxoan jolez zaite, zapi ikusten da zaituz, kriskras, jango zaitu. Ez nau jango zaitu. Ez nau jango zaitu. Eta